Kaixo, aste honetan aurrera pausu garrantzitsu bat eman dugu Arabak azken belaunaldiko baterien eskala handiko ekoizpen zentro bat izateko, hau da gigafaktoria bat hartzeko. Euskal Herria Bilduren ekimenez, Eusko Legebiltzarrak proposamena onartu du EAJ eta PSrekin akordio batera heldu eta gero. Akordio honen arabera, gigafaktoria eraikitzeko beharrezkoak izango diren finantziazio iturriak ere aipatzen dira eta inplikazio publiko zein pribatuaren aldeko apustua egiten da. Nola ez? Horretarako Europar Batasunaren Next Generation Funtsak ere erabiltzea proposatu dugu eta Eusko Jaurlaritzak onartu ere egin du. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzari eskatzen zaio proiektuaren kapital sozialean parte hartzeko, proiektuaren errotzea sustatzeko eta interes orokorra bermatzeko ezinbestekoa dela ulertzen baitugu. Eta nola ez, Arabako automobilgintza sektoreko enpresa nagusien parte hartzea ere nahizkoa bezala ikusten da. Kokapenaren inguruan, Euskal Herria Bilduk argi du horrelako proiektu bat hemen, Minaon, Arabako parke teknologikoan jarri behar dugula. Jakin badakigu, horretarako parke hau handitu beharko dela eta horretarako gure prestutasuna ere adierazi dugu. Beti ere, hau bezalako proiektu estrategiko bati lotua baldin bada. Zentzu horretan, plan orokorraren berrikuspenean planteatzen den bezala, begionez ikusten dugu parkea handitzea 100 inguru hektarea, iparraldera, hau da, parkea eta AP errepidearen artean. Benetan uste dugu, gigafaktoria eraikitzea ezinbestekoa dela, estrategikoa den automozioaren sektoreak etorkizuna izan dezan. Izan ere, sektorea azken 100 urtetako eraldaketarik sakonenean murgilduri dago, motore termikoen amaiera eta automobilen elektrifikazioa joera geldiezina baita. Bada, ibilgailu elektrikoen baterien ekoizpena funtsezkoa, sektorearentzat eta bateriak ekoizten ez dituen herriak oso zaila izango du etorkizunean sektore honetan. Argi dago beraz, Euskal Herria ezin dela prozesu honetatik kanpo geratu eta gigafaktoria proiektu hau estrategikoa dela.